usurbildarrak zeatenak eta usurbildik urrutik etorri zeaten guztiri. Ongi etorri gure herrira. Lehenengo taldea xabera emango dio, behaiek dira Arantzarteko dantza taldea, Igorre Bizkaiatik datoz. Aspalditik gaude dantzan munduan sartuta, 3 aldiz izan ditugu usurbilen dantzan, eta behaiek euskal dantza tradizionaletik ibiltzen dira, eta jende askori helarazten die behaien lana. 59 urte damakile dantza talde bezala. Beraz, Europatik ibili dira eta hala ere hementxe ditugu usurbilen gure artean, eta ongi etorri bero bat emango diegu. Lehenengoz gainea, dantzari dantza egingo digute bakarrik neskek. Eta hau berezia da, lehenengo aldira izango da beraientzat, neskek bakarrik egingo dute dantzari dantza. Montziko dantza egingo dute eta bukatzeko jota bat. Beraz, ongi etorri usurbilea eta gozatu plaza.
hauexe. San Prudentzioko zortzikoa, gure fandakoa, Danza de Arcos, Jota de la Guardia eta azkenik Arif Godari.
Usurbilek jaurrietako neskadantza egingo digute, ondoren arizkun sagardantza eta bukatzeko pilindros jota dantzatuko dute. Aurrera ba, hartu plaza,